Gaurkoan, polinomioen faktorizazioa zer den eta nola gauzatzen den ikasiko dugu. Polinomio bat faktorizatzea zer da? Polinomio bat ahalik eta mailarik txikiena duten zenbait polinomioren arteko biderketa moduan deskonposatzea izango da. Denok dakigu zenbaki bat faktorizatzea, honen zatitzaile lehenak aurkitzea dela. Esaterako 24 faktorizatuta, 2 berriru da. Polinomioen kasua berdina da. Adibidez, P polinomioa 2x berriru ken 7x berbi gehi 8x ken 3, hau faktorizatuko bagenu, honela geldituko litzaiguke. X ken bat bider x ken bat bider 2x ken 3. Jarraian, hau nola lortzen den ikasiko dugu. Polinomio bat faktorizatzeko honako pauso hauek jarraitu behar dira. Beti orden honetan. Lehenik, egongo balitz, faktore komuna atera beharko dugu. Behin faktore komuna aterata edo hau egongo ez balitz, bigarren pausoa polinomioa identitate nabaria den edo ez konprobatzea izango da. Bi pauso hauen ondoren, hirugarren pausoa polinomioaren erroak aurkitzea izango da. Hau, Ruffiniren erregela bidez egingo genuke. Azkenik, polinomioa deskonposaketaren biderkadura modura adierazi beharko da. Esan dugun moduan, polinomio bat faktorizatzeko jarraitu behar dugun pausotan, lehenengoa faktore komuna ateratzea izango da. Hau nola egiten den ikasi aurretik, honakoa ulertu behar dugu. Polinomioek monomioen batura edo kenketa bat dute. Monomio horietako bakoitzari termino deitzen zaio. Polinomio honetan esaterako 12x berlau termino bat da, minus 36x berbi beste termino bat izango da, eta minus 24x ere termino bat izango da. Polinomio hau 3 terminoz osatuta dago. Faktore komuna ateratzea polinomioaren termino guztiak, komunean dituzten faktore guztiak, zenbakiak edo letrak aurkitzea izango da. Pauso hauek jarraituko ditugu faktore komuna ateratzeko. Termino guztiak faktorizatuko ditugu hasteko. Beraz, oraintxe ikusitako adibide honetan, 12x berlau faktorizatuta honela izango genuke. 2 berbi bider 3 bider x berlau. Ken, 36x berbi honela geldituko litzaiguke faktorizatuta. 2 berbi bider 3 berbi bider x berbi. Eta azkenik, 24x faktorizatuta modu honetan izango genuke. 2 berriru bider 3 bider x. Hurrengo pausoa, errepikatzen diren faktoreak identifikatu beharko ditugu. Baina kontuz, termino guztietan errepikatu behar zaizkigu faktore hauek. Zenbakiak edo letrak. Adibidez, hasteko 2 berbi. Termino guztietan daukagu ikus dezagun. Hemen 2 berbi badaukagu, hau da 2 aldiz bidertuta badaukagu. Hemen ere 2 aldiz 2 bidertzen badaukagu. Eta hemen 3 aldiz badugunez, 2 aldiz behintzat badaukagu. Horregatik, gure lehenengo faktore komuna 2 berbi izango da. Jarraituz, 3a termino guztietan errepikatzen da. Hemen behin badaukagu. Hemen 2 aldiz badugunez behin behintzat badaukagu. Eta hemen ere behin badaukagu. Horregatik, behin behintzat termino guztietan badugunez, beste faktore komun bat 3a izango da. Isarekin berdina egin beharko dugu. Hemen isa bakar badaukagu. Isa termino guztietan daukagu. Hemen behin dago, hemen 2 aldiz eta hemen 4 aldiz. Horregatik, behin behintzat termino guztietan badugunez, beste faktore komun bat isa izango da. Azken pausoa, identifikatutako faktore hauek termino guztietatik aterako ditugu. Gure faktore komuna hemen daukagu adierazita. Eta orain, termino bakoitzetik x berbi 3 bat eta isa bat aterako ditugu. Kasu honetan, 2 berbi
hirua eta isa bat kenduko bagenu, geldituko litzaigukena isa berriru izango litzake. Lau zeuden, bat kenduta, hiru gelditzen zaizkigu. Hurrengo terminotik, bi berbi kenduko bagenu, hiruko bat kenduko bagenu eta isa bat kenduko bagenu, hiruko bat eta isa bat geldituko litzaizkiguke. Eta azken terminotik, bi berbia kenduko bagenu, biko bat geldituko litzaiguke, hirua kenduko genuke eta isa ere kenduko genuke. Beraz, biko bakarra geldituko litzaiguke. Hau laburtuz, 12x litzateke. Modu honetan, gure polinomioko faktore komunak aterata daudela esango genuke. Behin polinomioaren faktorizazioan faktore komuna atera dugunean edo faktore komunik ez duela ikusi edo konprobatu dugunean, bigarren pausora pasako ginateke. Kasu honetan, polinomioa identitate nabaria den edo ez konprobatu beharko dugu. Horretarako, identitate nabariak zein diren oso argi izan beharko dugu. Hauen inguruko bideo bat baduzue dagoeneko kanalean. Identitate nabarien konprobazioan, identitate nabariak garatu ordez, garatutako identitate nabari horiek identifikatu beharko ditugu eta era laburtuan adierazi. Adibidez, demagun P polinomio hau daukagula. Isa berbi, ken 6x gehi 9. Identitate nabari bat da? Ikus dezagun. Hiru kasu hauetatik, lehenengo kasua bakarrik izan daiteke. Zergatik? Hiru terminoz osatuta dagoelako eta bi eragiketak batuketak direlako. Bigarren identitate nabarian kenketa bat daukagu eta hirugarren identitate nabarian bi termino soilik dauzkagu. Hori horrela, lehenengo identitate nabari hau ea izan daiteken edo ez konprobatuko dugu orain. Identitate nabari honen garapenean, bi termino zerbait berbi eginda lortu daitezke. Hori da orain gure polinomioan identifikatzen saiatuko garena. Termino hau zerbait berbi eginda lortu genezake? Bai, isa berbi eginda, isa berbi lortuko genuke. 6x zerbait berbi eginda lortuko genuke? Ez, bestela isak berbi izango lukelako. Eta 9 zerbait berbi eginda lortu genezake? Bai, 3 berbi eginda. Horregatik, badakigu, lehenengo identitate nabari honen garapenaren era laburtuan, isa eta 3 batzen parentesi barruan jarri beharko ditugula, eta kanpoan berbia. P polinomioaren laburdura honako hau izango da. Ruffiniren erregela bidez erroak nola bilatzen diren jakiteko hurrengo bideoa ikusi beharko duzue. Orain, ekin lanari, hurrengora arte.